Egunon denei, urte eta erdiko lehen denboraldia bukatu zitzaigun agogilean, eta udako pausaren ondotik, urubia behi zemendugu, bigarren denboraldi baterako. Aktualitatea aztertzen eta laburbiltzen entxeatzen jahaikiko dugu beti, eta hain zuzen, has gaitezen segindan. Entzun ote duzue, gibelapenezko kartzela zigoja ezagizaiela, Marieneko lujen defentsan ari diren 3 militanteri. Kanboko auzapeza lujera erojarazi zutelakoan. Ikus dezagun. Euskal Herrian Lapurdin kanbo eta kanbon Marieneko lujak, laborantza lujak direnak. Afera ez da atzokoa, lujorien aldeko lehen mobilizazioak 2018an antolatu baitziren duela 7 urte. Iraileko egun batez, dozenaka egitak elkartu ziren kanboko Marienea ordokiaren aintzinean, hirigintza plan behiak delako laborantza lujak desagejaraziko zituela salatzeko. Aitzina egiten du geroztik Marieneko laborantza lujen aldeko bojokak. Urteetan hainbat eragile bildu ditu. ELB sindikatua, Lurzaindia elkartea, nahi dugun egia kanboko oposizioko alderdia, KAD elkartea, Ostia sarea eta beste. Baina orduan, zer kajiskuan jahiko lituzke Marieneko lujak? Artifizializazio proiektu batek biztan dena. Buig igiezin promotoreak 100 bat etxebizitza eraiki nahi lituzke bertan. Horrezkero, bataila luzea abiatu zen 2019an, proiektuaren aldekoen eta kontrakoen artean, auzigeletan lehenik. 2019ko otsailean, Euskal Hirigune elkargoak onartu zuen hirigintza planean, Marieneko lujak berehala urbanizatzeko kategorian sartu zituzten. Orduan, Buig enpresak lujak 3 milioi euroan erosi eta kanboko egiko etxeak eraikitze baimena eman zion. Hori jakin eta hirigintza planaren kontrako elegitea ezagizuten proiektuaren kontrako eragileek Paueko administrazio auzitegian. Egiko etxean bestalde, oposizioko alderdiak eraikitze baimenaren kontra egin zuen. Urteak pasa eta auziak aitzina, ordea, Marieneko lujen defendatzaileak beti galtzaile. Azkeneko erabakia joan den astekoa da, Bordeleko dei auzitegiak gibelera bota du militanteek delako eraikitze baimenaren kontra ezagizuten errekurtsoa. Hirigintza planaren auzia jadanik, Frantziako Estatu Kontseiluraino iritsi zen, eta eraikitze baimenari dagokionez, bide bakarra geratzen zaie orain, kasazio auzitegira jotzea. Hasieratik, eragileek lujaren sakrifizazioa eta artifizializazioa salatu dute, kontuan izanik, laborantza lujak direla Marieneakoak eta normalean babestu beharrekoak direla. Segurtatzen dute, etxe bizitza behiak sortzeko beste aukera batzuk badirela, Lapurdi barnealdeko erriojetan 800 bigarren etxe bizitza baitira adibidez. Baina lujaren jabea Francis Salagoiti da, Baionako Aviron errukbitaldeko buruzagitzan egona dena, Asman horekin, Christian Nevez gaur egungo kanboko auzapezarekin. Aurtengo abuztu bukaeran jakinarazi zuten Marieneko lujen jabeek eta Buig etxeagentziak beste salmenta hitzarmen bat izenpetu zutela uztailean. Horrek aukera ematen zion elkargoari salmenta oztopatzeko, baina ez zuen halakorik egin. Militanteak behin eta behiz oroitarazi dituzte lur jabeen eta hautetxien arteko lotura horiek, egi erantzunari santza guti uzten diotenak. Halere, urteek aitzina egiten dute eta Marieneko lujen aldeko mobilizazioa ez da ahultzen. Manifestazioak antolatu dituzte, egunaldiak lujetan bertan edo behikiago baratzea bertan egiteko tailexak. Astetik diote, Marienekoak laborantza lujak dira, baina auzibideetan ahazoirik ez baitzaie eman klasifikazio hori dagokionez, orduan ekintzen bidez erakusten ahalegindu dira. Bedatxean landatu zuten baratzea eta norbaitek eraso zien uztailean. Orduan, txorimaloekin erantzun zuten aldarrikatuz beti bojokatuko direla saien kontra babesteko. Behiki, auzigeletara itzuli behar izan dira zenbait eragile, baina ez gehiago hirigintza ahloko bataila eramaiteko, horien burua defenditzera baizik, Marieneko lujen aldeko bojoka horren arira zenbait militante auzipetu baitituzte.
Lehen auzia 2022ko abenduko ekintza bati zegokion, ostia kolektiboko 20 kide buig promotoreak angelunduen egoitzara sartu baitziren eta lastoa eta luja bota baitzioten Marieneko etxebizitza proiektuaren maketa gainera. Auzia 2024an iragantzen, ekintzatik 2 urtera, eta azkenean, gibelapenezko isuna ezagizieten, Jakes Bortairu, Dominika Dager, Janin Beiri Xenbero eta Filipe Laskarai ostiako laukideei. Beste auzi bat ere izan da geroztik 2024ko apirileko ekintza bati dagokiona. Orduan, 100 militante Kanboko Herriko etxeko kontseilu batean sartu ziren gelara, tartean laborari batzuk. Joare eta makilakadekin protesta egin zuten, Devez auzapezak kontseilua gelditzea erabaki zuen arte. Denak kontseilu gelatik ateratzean, jende mugimendua izan zen eta auzapeza erori zen. Pajastan heldu ziren erreakzioak. Jean-Jacques Lasser, Pirinio Atlantikoetako departamentuko buruak, ejan zuen onartezina dela bozka bidez hautatua izanen hautetsi bati jazartzea. Euskal Hirigune Elkargoko lehendakari Jean-René Etxegaraik berak, aldarrikapen batek ezin dezakeela bortizkeriaren erabiltzea legitimatu. Eta beste. Militanteek hasieratik adierazi dute auzapeza ez zutela bultzatu eta ez zutela haren lujera erojarazteko asmorik ere. Halere, auzitara heldu zen afera eta urrian iragantzen. Epaimahaiak ejuduntzat jo zituen ostia kolektiboko 3 militante. Gibelapenezko kartzela zigorrak eman zizkien. 4 hilabetekoa Filipe Laskarairi eta 2 hilabetekoa Patxi Laskarairi eta Benjamin Sajoni. Alen Lajea abokatuak ejan zuen ezin ulertua zaiola epailean erabakia, jendarmeek ikusi ez dutena, irudiek ikusi ez dute ere, haiek bai ikusi baitute. Hots, iruditzen zaio auziaren emaitza epailen borondatearen erakusgarria dela, seinale bat eman nahi izan dietelakoan laborantzalujak zaintzeko egiten diren mugimendu zibilen aurka. Auzipetuek erabakiaz dei egin dute eta dei auzia izanen da hain zuzen Marieneko lujen defentsako bojokaren ondoko itzordua. Bukatu zaigu Urrubia podcastaren denboraldi begionen lehen atala, eskejak zuri gure entzun edo begiratzeagatik, lehen bezala hilabetean behin ikusiko dugu elkar, beraz abendurako itzordu ematen dizut, ondoko atalerako, izanuntza!